Amak pitzeta garetan dizu, oianeko beren zurzuri. Amak pitzeta garetan dizu, oianeko beren zurzuri. Lai lai la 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 lai lai la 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 lai lai la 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 lai lai la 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 lai lai la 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 Baie, Sonia, aurten nire txanda da. Ez, txolatz, baina nola bururatzen zaizu be. Ai, baina, eske, ia zuk aurkeztu zenun, orduan aurten niri tokatzen jat. Ez, eta zergatik, ez, gainera, zea razonamendua da hori. Aurten 51. edizioa dalako, eta 51 zer da, bikoitia ala bakoitia? Bakoitia, bale. Ba hori, 51, bakoitia, aurkezle bakarra, ni. Ederra argumentua, ederra, nondik atera dozu. Ez dakit nondik atera dozun hori, Zerako ideiak. Ba, eta orduan zelan erabakiko dugu? Ba, ez dakit, zelan erabaki, nork egin behar dagoen. Zer? Bakit, modu bakarra dago. Zun. Momentu bat, Bat, bi, iru, lau, eta bost. Arri hori ar! Arri hori ar! Arri hori ar! Arri hori ar! Ba, nik irabazi dut. Sonia, argi da, beraz, hartu lekua, lasai eta gozatu. Hor daukatu zidera? Ez, baina guztia ezin diogu sorteari utzi alako, erabaki importantea, ezta? Osea, ez, eri eta... Eta orduan, zela ingo? Bera bakarrik ez! Badakit, boskak eta bidez, boskaketa... Bale, boskak, boskak, bale. Oso ondo, venga, a ber, ikusle maiteok, altxa dezala eskua, Soniak aurkestea nahi duten pertsonak. Bat, bi eta hiru, gora! Super ondo, tío, eskerrik asko. Sonia, ez da laurden bat bez. Laurden batek bez. Jende pilo bat, eskerrik asko, nigan, ipiridu zuen, konfidantzagatik, love, maite. Bueno, eta oin bai, orain altxa dezatela eskuak munduko aurkezlerik onenak aurkestean nahi duten pertsonek. Nik neuk, bat, bi, eta hiru, altxa besoak! Sonia. Zer? Beste erenak. Beste guztiak, ikusi, ze bat izango die, 75? Gutxi gora bera? Horrek bi bider egin nahi du. Babi. Hori trampa da, Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, Sonia, argi dago. Bai, hortik doa asuntoa, baina gauzak ez dira horrela erabakitzen. Hemen Euskal Herrian gauzek beste modu baten erabakitzen dira. Gauza importanteak, garrantzitsuenak, nola? Beste modu baten. Nola, harri horri arrez, boskak eta bidez, ez? Ez. Nola erabakitzen die gauzak Euskal Herrian? Ez dakizu? Ba ez. Bakarri gelditzeko zoz. Ez dakizu? Ez? Ez dakit. Esan, Sonia. Beraie bai. Leia edo txapelketen bidez erabakitzen dire gauza importantenak. Karo. Noski, bai aleiaketa, pixama lasterketa, bai, galtzontxio eta kulerona, lasterketa. Bai, mus txapelketak. Mus txapelketak oso garrantzitsuak. Eta bebai, makaiauarena. Txapel jaurtiketa. Bebai, paella lehiaketa. Bai, paella. Ba, hoxe, eta zer lehiaketa bat egingo dugu? Karo, baina, eske, zer da importantena Euskal Herrian? Janariaz aparte, eguraldiaz aparte, zer da?
euskara eta euskal literatura. Uste dut harrapatzen noiala. Basan orduan, eska. Orduan, lehiaketa hau ez da gure arteko lehiaketa bat. Ez da lehia bat gure artean ez. Ez. Orduan, hau da, Koldo Lezalde literatur lehiaketan parte hartu duten 432 lanen arteko lehiaketan? Hoixe baietz! Orduan, biok aurkeztu dezakegu. Ia ba? Oso ondo, batira, az gaitezen, ez da? Ez, baina hori da, elkarrekin eta kiroltasunez. Bai horixe. Az gaitezen. Hori da. Eta azteko gubiak bakarrik ez. Ez? Irork ez lagongo gara. Ai ama, amagoia. Amagoia zinalde daukago gurekin, mila esker. Eskerrik asko. Ondo egingo dugu, amagoia. Oso ondo. Nerviak jota. Baina tira, bai. Tira, az gaitezen. Az gaitezen, baina horretarako zaripilo bat ditugu hor. Eta gubiok ezin ditugu danak banatu. Ez. Ez. Nortzuk banatuko dituzte? Datozela oholtzara, Maite Usabiaga, kultur zinegotzia, txalo bero bat. Hau ipini egute bebai programa duan. Eider Usobiaga. Euskera zinegotzia. Usabiaga. Eta Jesus Telleria, obra eta zerbitzuen zinegotzia, txalo bero bat. Ongi etorri, bai. Prez zaudete? Bai, lan. Bueno, zaripillo bat ditugu emoteko, beraz, adi, Bago Oso hasta. ondo. Bueno, eta lehenik eta behin, prestatu behar gara, ni behintzat bai. Oso ondo. Hasiko gara ipuinen atalekin. Lehenengoko taldeko sariak emango ditugu. Pig kapitaina eta Peri loroaren abentura. June Konde. June Konde, mesedez, igo zaite, igo. Saria emango dizute, June, idazle ederra zara zu aurretik. Aurretik. Saria berari eta argazkia ora aurrian. Oso ondo, argazkitxo bat. Amentxe, Beitu. Oso ondo, June. Pintzel magikoa. Samantha Espainiarena. Igo zaitez, mesedez, Samantha, txalo handi bat berarentzat. Hain idazle gazteak ditugu hemen Bergaran. Eta gero entzungo dugun, karraskar egiten ez zekien igela. Diego Sepulvedarena. Apa, Diego! Apa, Diego! Txalo bero bat! Guri idazle gazteak, lehenengo taldean, Jesusek ematen dizu, saria. Zorionak, iruroi. Zorionak. Ez ara betiko geratu behar. Etorri, Maitia, etorri. Jetxi zaitezke, zure lekura. Baina gelditu nahi baduzu, gelditu, Oso ondo. Eta jarraituko dugu, ipuinetan. Ipuinekin, bigarren taldea. Ikasgairik ederrena. Julen Burgainarena. Apa, Julen! Hau, bai gazteak, baina hemen zer gertatzen da. Bai. Zorionak. Zorionak, Julen. Zorionak, Julen. Gero entzungo dugun, ziziren belarriak. Judul Lafdilena. Ia, Apa, ondo Judul. esan dugun, Judul. Judul, etorri zara. Hemen dator. Where are you, Judul? Apa, Zorionak. Judul. Oso ondo. Badakizu lagunak bezala, erdira. Hauek jada gaztetatik oituta daude saria jasotzen Bai. behitu zelako pose Zorionak, argazkirako. Judul. Eta Aitona eta Amonaren sekretua. Oier Lonbiderena. Apa, Oier. Zorionak. Zorionak. Oier erakutsi opari hor. Epa. Oso ondo. Zorionak, Oier. Gozatu, opariarekin. Eta ipuinekin jarraituko dugu. 3. taldeko sariak banatuaz.
Panpin Zaharra, Eki Irizar. Hemen autore gaztea Hemen izango dator, da. apa, Eki. Bai, Eki. Zorionak, Eki. Halako baten erakutsiko digute poltsatan zer datorren, guk ez Bai. dakigu. Bai, Eta sorpresa. begiratu zen olako aurpegia gelditzen zaigun, klaro. Inbidiaz begiratzen dizuegu, guk ikusten dugu sopariak, baina ez dugu jasotzen. Bai. Jarraituko dugu. Izkien kutxa, Anuk Izagirre. Anuk ez da etorri. Anuk ez da etorri, esan digute azken orduen igual zetorrela, baina... Xunek jasoko du bere ordez oparia. Bai, Oso baina ondo, Xune. Xune jasoko du. Xune, zorionak. Ze jasoko duzu Anukena eta zurea. Liburuaren barrena idatzi duzulako. Xunek daukaz, bi opari. Eta bi ditu, baina merezi ditu munduko danak. Zoragarria zara, Xune, eskerrik asko. Danak, danak, baina Xune eske gehiago Ezagutzen dugu, bai, hori. Oso ondo. Eta orain, ipuin bat irakurriko dugu. Saritua izan dan, Diego Sepulvedaren Karraskar egiten ez zekien igela. Irakurrizuk horerdian, giro intimo bat, mesedes, Mikel, igual musikaren bat, Gozatu. Bazen behin, Karraskar egiten ez zekien igel bat. Basoko animaliei galdetzen zien nola izan zitekeen igel kantari bat. Egun batean, bide batetik zijoala, triku batekin topo egin zuen. Aldakizu nola kantatzen duten igelek? Galdetu zion. Trikuak erantzun zion. Behin entzun nuen igel bat kantatzen, baina ez dakitaren soinua imitatzen. Joan zaite zingirara, han biltzen baitira igel guztia kantatzeko. Galdetu jozu, zuaitz handi hartako ontzari, bere jakingo du non dagoen zingira. Igel txikia zuaitz handira joan zen, eta ontz jakintsuari galdetu zion. Non dago igelen zingira? Ontzak esan zion. Jarraitu inurrien bidea. Ikusi dut ura biltzen doazela. Eta hala egin zuen. Igelak inurriei jarraitu zien eta zingira aurkitu zuen. Han igelek kontzertuak egiten zituzten. Egun hartan igela oso pozik jarri zen. Bera, lagun berriek karraskar egiten irakatsi zioten. Eta pixkanaka ikasten joan zen. Haiekin batera kantatu ahal izan zuen arte. Ordutik aurrera, basoko igelen korura batu zen, eta zoriontsu bizi izan zen betiko. Eskerrik asko. Oso ondo, hola. Bai, oso politxa. Oso politxa ipuina. Diego. Hola, Bai. hola, errez. Ondo irakurtzea erreza, ondo idatzita dagoelako. Bai. Bueno, horregaitik dago zarituta. Ipuinekin jarraituko dugu? Goazen. Eta orain bai, 3 sari ditugu. 3. saria, denok gara laugarren taldea delako, 3. saria, denok gara gaiztoak gaizki kontatutako istorioetan. Ane Lobato. Apa, Ane. Apa, Ane. Zorionak? Txalo zaparrada bat anentzat, hori da. Zorionak, Ane. 2. saria, Azken tanta isuri arte. Ekia Mendietarena. Apa, Ekia. Zorionak. Zorionak. Eta lehenengo saria, Belainotan. Manex Aldalurrena. Apa, Manez.
Nik ja guztiak irakurtzeko gogoa daukat. Hoi da, egia, Zorionak, Manex. Bai, eskerrik zorionak. Eta poesia lehenengoko saria. Bai, hasten gara kategoria aldatzen. Poema sorta. Poema sorta. Poemak, maitasuna. Poemak, askatasuna. Poemak, poemak. Lehenengo saria dugu. Poema sortarekin eta jasoko du Elisabete Gabilondok. Zorionak, Elisabete. Elisabete, baina nahi baduzu aukera bat emango dizugu, hemen gordetzeko, segero batera behartzara irakurtzera. Bale, ados. Bueno, orduen ez, kalabazak niri. Bale, baina gero higo bebai, Eskerrik asko. Elisabete, oso ondo. Eta poesietik berriro ipuinetara, ipuinetara. salto ingo, igelak bezala. Bosgarren taldearekin. 3 sari orain honetan bebai. Oso ondo. 3. saria jasoko dute, pasabidearen amaierako gela. Mohamed Alkori, Irati Bolinaga, Aner Candelario, Iker Gómez, Aimar Ledesma, Jon Markiegi eta Bilal Sakel. Eta mesedez pillo bat zareten ez, igo zaitezte metik. Algo aldetik, hori da. Libre dagoela, hau. Zenbat esku? Ze kuadrilla, Bai. Beitu. Ze ona. Apai. Oso ondo, zoriona kuadrilla. Esku askotara idatzitako ipuina beraz. Ipuina. Eta bigarren saria iragarri behar dugu. Askatasuna izeneko aberria, Iker Badiolarena. Honek nahi zuen ni izatea aurkezlea, zuarik. Bai, benetan, aurkeztu berriz, benga esan. Bai, askatasuna izeneko aberria, Iker Badiola, txalo handiagoa. Eskerrik asko, Iker, Oso ondo. Maitxe. Eta lehenengo saria, eramako du, utxuneak lanagatik, Jone Fernandezek. Jone lagunduta dator gainera. Oso ondo. Inspirazio iturria, deko, eskuen. Hau, patxalo bero bikotea, hori da. Zorionak. Oso ondo. Oin bai poesiara, goia. Poesia. Askatasuna, maitasuna, ez? Lehen zandosuna. Bai, adiskidetasuna. Bai, irudimena. Bueno, eta gauza gordinak, gauza gordinak. Depende. 2 sari ditugu orain honetan. Bai. Bigarren saria, ispiluaren islada falta, Ainhoa Pardinarena. Apa, Ainhoa, hemen dator. Ondo, Ainhoa, zuk irabazi duzu, Bai. Suspense pizkat, Ainhoa, oso ondo. Oso ondo. Garrantzi bai. Apa, Ainhoa, oso ondo. Eta lehenengo saria, Arramaskak bihotzean, Jone Fernandezena. Apa, Jone. Jone, baina zenbat? Eman korraza. Dana irabazi behar da. Bueno, aurkeztu ezkero. Hori dauka. Hori gertatzen da. Oso ondo, zoriona, Jone. Eta Elisabete? Zure txanda da. Poema sorta. Animaliak. Presteko zu. Oso ondo. Nik aterako diot mikrofona. Oso ondo, Sonia. Orain prestatu gaitezen, animaliak Elisabete Gabilondon poesia entzuteko. Oso baju dago hau zuretzat.
Bai. Gerturatu mikrora. Bale. Nahi duzu musika? Lehen bezala olatzek. Asko, ez dakit, edertzen du, Laguntzen dago, bai. Ez? Venga, ondo. Oso ondo. Astiro eta ondo, arnaz hartute. Lasai. Hase. Animaliak. Loroak koloretsuak dira. Koloretsuak loreak dira. Loroak lore singuratuta bizi dira. Lorategi koloretsu batean. Ahateak atearen bestaldean aterki bat aurkitu du. Ateri zegoenez, ahatea aterki gabe atera da. Birigarro gorria, txantxangorria larru gorritan ikustean gorritu egin zen. Txantxangorriak berriz, gorriak ikusi zituen. Txakurrak truinean alboko tatruiarekin trufa bat trukatu du, eta tatruiaz trufatu da. Poesia eta ez jolasa, Hori da. Eskerrik asko, Elizabete. Oso politxa, Elizabete, mi esker. Oso politxa, benetan. Eta bain, bertxoekin hasiko gara. Bai, baina behar nauzu, eta batez ere behar ditugu sariak banatzen dituztenak. Hori bai, nuen sartu sari, Beste txalo bat beraientzat. Ez eskutatu. Ez eskutatu, Ez iez egin, Ez behar zaituztegu, Ardura daukazue. Oso ondo. Bagoazen bertsoen lehenengoko taldeko sariak ematera. Bale, bi sari daude, Bai. guazen han irabazi arte, Arantzadi, LH6ako taldeak egindako lana da eta txalo handi bat merezi dute. Aupai! Gero abestu ingo dabe gainera. Gero abestu Gero abestu dabe. diozu, berotu duzue. Txalo bero bat beraientzat! Jarri ganora, zargazkirako, pausu bat aurrera, gazteak. Itxoin, gelditu hemen, eskinatxuan. Zeben berriro etorri bezaia, ez? Bertxoa besten. Hori da, hemen eskinatxuan sartu, hemen txitxoin. Beste esperientzia bat, Sariak ikusteko beste leku batetik. Zorionak. Oituta daude artistak dira, baina tira. Oso ondo, eta bigarren saria bertsoen lehenengoko taldean, da 2026an gertatutakoak eta gertatuko direnak. San Martin Agirre LH seigarren mailakoentzat. Bigarren saria esan dozu, baina barkatu esatea olatz eskerrak ninagoen. Bueno, bai, egia da. Ze ez daule lehengo eta bigarren saria. Ez, biak baina berdinan daoz. Bai. Eskerrak ez doda ni bakarrik banatu sari banaketa. Ui, elkarrekin beti hobeto. Sartzen dira guztiak argazkian. Guztiak, bai? Hemen argibideak guri. Bai, bestela esan, Oso ondo, zorionak. Zorionak eta eskerrik asko. Ia talde oso etorri da, Bai, oso ondo. Oso garrantzituak dira Bai. hauek sariak eta horregaitik publikoak. Oso ondo, eta jarraituko dugu, bertsoa bigarren taldean. Eta hemen bai, Sari lehenengo bakarra. saria eta bakarra, Jantalo, Garazi, Aranarena, txalo handi bat! Apa, Garazi. Eskerrik asko zuri etortzeagatik eta idazteagatik. Eskerrik asko esaten digu guri. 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 Zorionak, Garazi. Zorionak. Oso ondo, eta goiaz, hirugarren taldeak, bertsolaritzako hirugarren taldeak. Eta hemen bai, bi sari, bigarren eta lehenengo saria. Bigarren sariarekin goaz. Bai. Amama Asun, Jasone Zabalarena. Ai, amama. Amama. Ai. Zega bonita, Bai. Ai. Eta goxoa. Opari ederra. Eta goxoa. Opari ederra bertxon bat. Ez dakit zuena, baina nire amamak egiten zuen janari bat. Oso ondo. Eta lehenengo saria, ama, Lorea zurutu zarena. Ama eta mama, Bai. Bertxotan. Apa, Lorea.
Oso ondo. Eta hain bai, beste bertso, bada momentua bertzotxo bat entzuteko. Eta entzute geragoia zen bertsua izango da, guazen and irabazi arte. Arantzadi ikastolako LH6A taldekoen lan irabazlia. Oso ondo, behar mila noia. Oso ondo, hemen. Gerturatu mikroetara entzunal izateko, bale? Mutilak eta neskak? Bueno, zu gerturatu altzara ona, Etxatu entzungo, Bale. Gerturatu asko, danok. Ondo Gerturatu, dana? pilatu. Bai, osen bota, Venga, nahi dozuenean. Bizeieren arteko eztabaida dugu, biren adostasuna daukagu helburu, deskribatzen azitza gaurkoan bi mundu, irabazi arte bersuz goazen seguru, irabazi arte da gazpergarriagoa, goazenen aldatzen da betistu historioa, kuskusero dakarla amaren decepzioa, goazenen beti dago kriston misterioa, irabazi artek du zerbait berezia, goazenen aldean da ikaragarria, urrengo aste arte galtzen pazientzia, atal bakoitzak dauka bere garrantzia, misterioa dugu goazeneko arte, baina gazteentzat irabazi arte, denak daude borrokan beti joetake, biak dira oso onak gure ustezen bate. Ona! Eskerrik asko! Mi esker, kuadrilla! Eta segi idazten eta segi abesten. Bai! Segi bertxotan! Hola, Oso ondo! zu gaur bai, Ni jarraituko aurkezle dut, lanak ezta? bai, aurkezle Momentutxo lanak bani bai. bakarrik, Sonia! Bai, baina tranquil, zu tranquil, mikroak nik altzatuko ditut, ez da pasaten azebe. Tira jarrai dezagun sariekin! Oin, interpretazioan eta kontaketan saian sartuko gara. Lehenengoko taldeko sariak emango ditugu, eta hemen dauz bi sari, maila berdinan, noski. Moda desfilea, Marine Gabilondo. Txalo bero bat! Marine zorionak benetan nik ikusi dut, eta pasada bada. Bai. Zelako artista hundia zaren? Ikusiko Hori duzu badakizu, gero ezta? zuerbe. Gero ikusteko Bai. tartetxo aukiko dugu. Bai, ikusiko dugu zatitxo bat. Ikusiko duzu gero. Bai, ederra benetan. Zorionak, Zoriona, baitia. Eta gezurrek usten duten arrastoa. Noa Acevedo, Izan Diaz. Nela Gamarra, Ritak Abjauki. Abka. Barkatu. Aimar Molinares Aizea Plaza. eta Melanie Zúñiga. Oso, igo daitezela dana gora. Eta parkatu Zúñiga. ikasartziak. Bueno, zorionak, zaria Oso, jasotzera erdira. hartu zuen sarisa. Zorionak, kuadrilla. Eta gozatu zariarekin, Bai. Eta lako baten norbaitek esango digu zer jasotzen dan. Bueno, Zer da un poltsa horreitan? Bai. Upe bai nahi du. Jakin, bai. Justo hemen ditugu, hola. Ez da izango. Bueno, hartu alako leku, baten, hartu Alako baten. Bueno, igual idatzi barko genuke zehozer. Bueno, igual. Igual. Gero galdetuko dugu horti. Zer daukatzu poltsan? Interpretazio eta kontaketa, bigarren taldea. Bizari. Txerrikumeak, kandela, manga. Apa, kandela. Hemen dator. Laguntzaileak engainera, oso ondo. Igo, bisok. Artista zinguratuta gaude, zoragarri. Apa, bikote. Kandela norekin zatoz. Esateko be bai, bere Nor da? izena. Norekin zato, zein da zure laguntzailea? Bere iztia Elisa. Batxalo Batxalo bat handi bat bizotako. berentzat, bai. Hori da. Aizpak Oso be ondo. bai, kristonen. Laguntza dia, Bai, oso ondo. Bai, Zorionak, eta bizo, etorri. artistak Bai, aguantatzeko bai. batzutan.
Oso ondo. Eta txerrikumea, ez, barkatu. Txerrikumeak ez. Eder eta gaueko erraldoiak. Paul Erdozia eta Eta Ander Ander Garai. Garairena. Oso ondo. Eta hobe gelditzen dira. Eta nik mikro aterako dut, ez da? Venga, nibe bai, bisok aterako ditugu, argazkizatelatia. Venga, Venga, banoiani. Ez baina, ez zoazte. Zuekoin. Ikusteko gurekin? Hortxe berton. Nahi dutela zabaldu, oparia... hor laga. Guretzako dia horrek. Parkatu. Bai, egiten dut aldudana, Berriro? Improvisaketarekin, eta hola. Bai, ez? Ipuinak ari duzue? Buruz dakitzue? Bai. Oso ondo. Nahi duzue hor utzi, eta ez duzue nahi guk hartzea, badazpadan. Sartu negozu. Majoa zara, Paul, ze jator, ematen dit. Musika edo musika barik? Barik. Oso ondo. Vale. Venga. Kaixo, zer moduz, eder eta gaueko erraldoien ipuina kontatuko dugu. Bazen behin, neskato bat, eder deitzen sana. Egun txarra ukizeban, bere marrazkixai burlain zotzen, bere marrazkixa zan, ilargi diztiratxu bat, izar diztiratxuak eta mendio kertuak, baina bere lagunak esaten zotzen, hori ez da benetako mundua, inolakoa. Orduan, eder triste zeuan oian, eta entzun zion zarata bat esaten zebala, eder, eta ederrek erantzun zion, nor zara, eta esan zuen, gu, baga, biga eta iga gara, gaueko erraldoiak. Orduan, bigak eskua sartu, eta ederrek pixka pentsatu eta igo egin zen. Gero, eskua gora igo, eta erraldoiak xuxumurkuk hasi ziren. Hau da. Eta gero, izarrak kolor hori hartu eta izarra margotzera joan ziren. Gero ilargia, eta gero mendiak okertu. Gero, inzeben elur malutak, eta ederri bat min gainean jauzikako eta esan zeban. Ze hotza. Gero, itxasora sartu zian, eta zizien abesten itxasoai. Gero, ederrek zehose faltan zeban eta esan zeban. Zehose faltan botatzen dut, eta bagak erantzun zion. Zer da? Animalien zarata da. Orduan txokolate bero bat hartu, mendian eseri eta isildu egingo gara. Eta orduan, bigak berriro eskua jarri, eder gainean jarri, sorbaldara igo, eta etxera joan zen oso berandu zelako. Eta ez aztu, erraldoiak zuri daikadare. Ala bazan eta ez bazan, sar dadila erraldoien ahoan eta irten dadila ederren imaginazioan. Aupa bikote, ederra Benetan. Ai, zorionak. Bai. Sonia, beitu. Bai, gero arte. Interpretazioa eta kontaketa 3. taldea. 2 sari ditugu, 2. saria, Hotela, jarduneko antzerki eskola. Eta Jesusek emango dau, ez da? Jesusek emango dau? Bai. Ez, hau ez da, edo bai, edo ez. Nahi baduzu ez, ezin gara sartu. Barkatu. Jarduneko antzerki eskola, hotela. Oso ondo, zorionak, kuadrilla. Zorionak, hori da. Suerte euki zenutenok. Egin zuten emanaldia, hementxe bertan, eta gozatu genuen beraiekin. 2. saria, Zorionak, kuadrilla. eta lehenengo saria. Jarduneko antzerki eskola bebai. Eskuak gora! Lanarekin. Hemen datoz, 3 ordezkari bidale dituzte. Bai,
boloak dituztelako, hainbat lekutan. gauza asko, Hau ja, profesionalak, gero ikusiko duzu ez bideoan. Zorionak. Zorionak. Oso ondo. Eta hain bai, Jesus behar zaitxugu, Bai. Bai, bigarren saria, hemen bizari izango ditugu bai. Tradizioari, bai, interpretazioa eta kontaketa. Laugarren taldean, hori da. Bigarren saria, tradizioa, traizioa. Jarduneko antzerki eskolako parteidiak. Oso ondo, hemen bai, Jesus. Daukemen norbait hor barruan. Eta Jesus? Hemen zehose gertatzen dala, ez dakigu Bai, exactamente. hemen dau zehose, holan. Bai, hau da poesia. Belen, Bai, eta horre, tal. Bai, Oso ondo, hori da. teletxisme ematen dugu guk, Bai, betxe. Zorionak. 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 Eta lehenengo saria, 150, Kokoxa Kokoxa antzerki taldea. Aupa, Kokosako parteidiak. Aurten bai, nigo horatzen dut urte baten ezin izan zirela etorri, Debako antzerki festivalean egon zirelako hain zuzen ere. Hori da. Eta ni Kokoxa beharrean esan nuen, orduagatik izan zen edo. Kokotxa. Kokotxa. Ze jatuna nazen. Zorionak. Eta segi antzerkia egiten. Zorionak. Mesedez, behar dugu. Oso ondo, oso ondo. Eta hain bai, ikusiko ditugu, saritutako interpretazioak eta kontaketak, holan, lagintxuak, zatitxuak, bideo baten. Ba, guazen Disfrutatu. Disfrutatu. Venga, guazen. Osatu. Bai. Ai, ama, ze gogorra den lan egitea. Tira, lana da, hauxe ez dago txarto. Bere aldenak ditu? Benetan, eta zeintzu ira, jakin badaiteke, adibidez, ez dugula leku itxi batean lan egin behar, eta jendeak bakean uzten gaituela. Baina soldataz kaxa daukago, eta euria egiten duenean busti egiten gara. Baina arrazia usu gauza batean. Zeinetan? Ez dugula jendeak jasan behar, hori beti da antaia. Moda desfilea. Egun hon guztiori, ni June Larniaga naiz, Kledoa telebistako aurkezlea. Gaur, moda desfile ikusteko aukera izango duzue. Modelo honetan zua zoroitzetukiko dugu. Bueno, asteragoaz. Lehenengo mozorroa Fruzaneko anaren zeinekoa dugu. Ona urdina lora diziratxuekin, alkandora urdin argia eta gainetik txaleko beltz loraduna. Bigarren mozorroa, supergizon eta superneska. Jertze urdina adorno gorriekin. Aita alabak jazteko mozorro perfecto. Gure hotelonetan lasai asko eslarritu. Hotelona da eslarritu. Isi-isia hemen atzedena dugu gure berme honena. Lo egin gurekin deskantzatzeko. Gure hotelonetan lasai asko eslarritu. Hotelona da eslarritu. Isi-isia hemen atzedena dugu gure berme honena.
elkarri tirokari dira hor, goian? Espazio militarrak. Auskalo, kantuan behintzatez. Elkarri kantuan. Ala elkarri kantuan arituko direla uste duzue. Kantuan espazioan? Zentzurik baldu espazioan kantuan aritzeak. Ez du zentzurik, ez? Soinurik ez dago espazioan. Ala bai? Konstelazioaren arteko talkak ez dira entzuten espazioan. Pentsa, horrela da, ezta? Ez dira entzuten. Ala entzuten dira. Ondo gotzon? Apa. Ondo zare? Bai, dantzara noia. Gerarte. Maja. Sí. Ez, bai, ikusten dut, zure mobila. Ez, ikusi ondo. Hau ez da zuria, nekanena? Bai. Ezin dozu. Lapurtu hijak. Nago, kokoteraino, beti entzuteaz, jokinen kontuak. Ez que jokin gola, jokin bera, jokinek itxen dago hau, jokinek itxen dago bestia. Bai, tio, eta zein dozu. Lapurtu jat, ze gaur, bai edo bai, elkarrekin erroia behar. Bai. Eta zela. A ber, sartuko ga, nekanin agendan. Nere izena topauko, aldatuko izena eta jokin jarriko. Sartuko ga, nekanen telefonoko agendan, nere izenian, evitar, ipini, jokin, eta gero nire telefonetik idatziko zau, jokin izango banitzen bezala. Ulertuko zu, desblokeau. Ez dakigu klabia. Zurrek usten duten arrasta. Beñatek gaitasun bitxi bat zuen. Beti ateratzen zen ondo arazoetatik. Zerbait gaizki egiten bazuen, gezur txiki batezan eta kitxo. Egun batean eskolan leiho handi bat apurtu zen. Rash! Denak isilik geratu ziren. Zurrek Ederrak interpretazio eta kontaketa lanak. Bai, hoixe, eta komikietara goaz. Komikietan talde batzuk ditugu, kanpoan ikusi dituzue lanak. 3 talde ditugu. Eta ez badituzue ikusi, mesedez, pasatu ikustera penan merezi duta. Lehenengo taldea, komikian, 3 sari. Arri eta Gurri. Martxel Azkarate! Apa, Martxel! Apa, Martxel! Hauxe lehen egon da? Bai, bizari. Hauxe lehen egon da, beba. Bai, opa, Martxel. Hombre, gero... Oso ona. Ze ona. Zoriona, Martxel. Gero, lanak beti dako emaitza. Bai. 2. saritua, Arkatz Magikoa. Irune maestrerena. Txalo beroa, topa Irune. Zorionak, Irune. Apa, Irune. Eta maian gero eta opari ditxeago gelditzen zaizkigu, Irune. Gero erakutsi, bale? Gero kontago, Eta denboraren kobazuloa. Enara Larrañaga. June Maiztegi. Eta Ane Osuna. Apa, Irukote. Zorionak. Zorionak, Iruroi. Apa, zorionak, Iruroi. 2. taldeko sariekin jarraituko dugu, komikien sailean. 2 sariak, bi sari ditugu, eta 2. sariak partekatzen du. Postuen bi lan daude. Bi saritu dauz. Patata tortilla, Helene Errastirena, eta batzuetan, ez da dirudiena, Madi Barbadillorena. Eta partekatzen duten saria, parteka dezaten, Holtza. Bai. Helene Errasti, ez da etorri? Zu pixak hartuko itxuz, ez da? Venga, bai, zeuretza. 3 sari, gaur. Ez, Maili. Hori da.
Eta Helenen abe berak hartuko dago. Ondo, merezita. Oso ondo. Apa, Maile, zorionak. Zorionak. Eta lehenengo saria, eskutaketan jolasten. Naiara Garitano. Gero eta emozio gehiago ipinten dio, honi, Apa, Naiara. Apa, Naiara. Oso ondo. Txalo bero, Naiarai. Zorionak, Naiara. Gero ikusiko dugu zure komikia, ez pentsau. Guri ez digu astirik eman. Hirugarren taldeko sariekin jarretxuko dugu. Hemen bi sari ditugu. Bigarren saria. Irudi Robota, Alexander Duranena. Apa, Alexander. Apa, zorionak. Zorionak. Guk ez daukagu ez ere, guk ez daukagu. Apa, Alexander. Apa, zorionak. Eta lehenengo saria, Ego Aizea, Gari Garitano. Hemen dator Gari. Gari, baina, a ber, zelan erabaki duzu hor esertzea. Barkatu, Gari? Zaiena ezin zan. Emozioa muteko, danok egoteko. Bale. Etorri da, ez da etorri. Onda, Gari! Badator, txalo bero bat. Zorionak. Apa, Gari, Gari da. Apa, Gari, zorionak. Zorionak. Eta oin, iritsi da momentua. Soniak, Koluz Lafdil, ez dakit ondo esan duten, parkatu, lehen ziziren belarriak ipuina irakurriko dau. Ziziren belarriak. Basoaren bihotzean, haizeak sekretuak susurlatzen zituen leku batean, Zizi izeneko untxi bat bizi zen. Bere ilea gris argia zen, baina bazuen zerbait berezia. Belarri luzeak. Hain luzeak zirenez, batzuetan, ibiltzean, hanketan korapilatzen zitzaizkion. Eskolako lehen egunean, Zizi belarriak tolesten saiatu zen, zapi batekin estaltzen, baina alferrik izan zen. Begira! Oiukatu zuen utzintza batek. Buruan, egoak ditu. Ez, antenak dira, esan zuen azeri batek. Barreak haunditu ziren, baina Zizik ez zuen ezer esan. Belarriak jaitsi eta pausuak moteldu zituen. Egunero berdina zen, gelan, jolastokian, barre egiten zioten. Egun batean ordea, dordoka zahar bat zen Nagore irakasleak esan zuen. Gaur zerbait berezia egingo dugu, itxi begiak eta entzun, zer entzuten duzue? Ibaia, esan zuen batek. Txoriak, esan zuen beste batek. Nik trikikume bat entzun dut negarrez, esan zuen Zizik lotxatuta. Batzuek barre egin zuten, baina irakasleak esan zuen. Non? Zizik izkila batera seinalatu zuen eta irakasleak esan zuen. Oazen begiratzera. Bertara gerturatu eta han aurkitu zuten triku txikia, sustrai batzuen artean harrapatuta, negarrez. Eskolara iristean, Ziziren belarriak ez ziren hain arraroak, harrigarriak ziren. Aizu, esan zuen urtsintxak lotxati, bihar euria egingo duen entzun dezakezu. Zizik bere belarriak begiratu zituen, lehen aldiz, ez zituen ezkutatu nahi izan. Agian, esan zuen, eta lehen aldiz, norbait,
bere ondoan eseri zen. Ederra, Sonia. Oso ondo, ba. Ba, ikusten duzue, Maia. Utzutzik? Bai, eta sariak banatzen egon direnak. Bai, Oiek ez dituzue ikusi, ezin duzue, joan egin dira. Nun dauz baite Usabiaga, Idur, Usobiaga eta Jesus Telleria? Txala handi bat beraientzako, eta jarraian, saria jaso duzuen guztiok, mesedez, igo zaitezte. Argazki zaratzera. Eskapadan, beti, Adibili behar ga, bestela. Oso ondo, hartu lekua. Venga. Hartu lekue. Oso ondo. Hartu lekua. Aurrera begira, Lander, venga. Adibidez, hori da, aurrekoen. Danos hartzeko. Zaudetenok eseri. Bale. Batzuk aurrian ipini bebai. Makurtu pixka bat. Makurtuta, eserita. Eta luzenak, nien naiz luzena. Zu aurrian, Sonia. Hori da. Etorri hona utzi, sartu anutza, beda jentia ondeka sartzeko. Danok, besedez, onantz. Hola, xen, hartu lekuak emendik. Emendik. Zuek aurrera sartu hortxe. Hartu lekutxo bat. Zuek atzera. Guztiak igo dira, horaz. A ber, pilatu pizkatxo bat horretza, besedez, pilatu. Lander, sartu pizkata horrera hor. Pilo bat lan aurkeztu direlako, eskerrik asko. Itxo, jondioka falta da gentia. Bueno, baina bitartean, olatz, bitartean. Eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik, zoragarriak zarete, segi idazten, segi interpretatzen, eta segi amesten. Eskerrik asko. Mi esker danoi. Ei, txoi. Atera dugu argazkia. Ez dakit. Atera dugu argazkia. Atera dugu. Ala, berriro. Bai. Badau, ez dau. Bai. Bale. Bueno, eskerrik asko argazkilariai bebai. Eta mi esker etortzeagatik, eskerrik asko teknikariei, eskerrik asko danoi. Urrengo arte. Apai, zorionak, apai.